una enseñanza básica para mantener su valor de sí mismo, el suyo y de los que lo rodean en el futuro, es instruirle en acomodar los objetivos a los recursos, que es justo lo contrario que se está haciendo. Me siento competente y entonces me como el mundo. Orain arte beti proiektu pedagogikoa egon da arkitektonikoaren zerbitzura. Gure helburua izan da eta prioritatea izan da alderantzizkoa. Arlo arkitektonikoa pedagogiaren zerbitzura egotea. Horretarako kontutan hartu dugu, zientzia empirikuek esaten digutena haurraren esplorazioaren inguruan. Nola esploratzen dute haurrek eta hori izan behar da, proiektu arkitektonikoak izan behar dituen ezaugarriak. Espazio zabalak, hirudimentsiotakoak, nobedosuak, erakargarriak, kuriositatea bultzatzen dutenak, izan dadila espazio bat haurrak berak bere mugak ipiniko dituena eta ez alderantziz.